asteburuan, larreen irekiera ospatu zen Tolosaldeko hainbat herritan. Larraitzen, 19. urtez ospatu zuten festa, eta asko izan ziren bertara gerturatu zirenak animalien mendirako igoera ikustera. Horretaz gain, hainbat postu ezberdin ere jarri zituzten baserriko produktuak erosi ahal izateko. Maiatzak batean, ganadu zati handi bat mendire igo zuten arren, udaberri eta udan zehar ere Aralarrera animaliak igotzen jarraituko dute. 17.000 ardi, 850 behi, eta 750 behor inguru igoko dira guztira, maiatzean hasi eta jarraian datozen hilabeteetan zehar. Hogeita bost urte izango die nolabaite kalendario bat jarri genduna mendiari deskantxu ematetio. Bertan 3 bat hilabetez ganaduik egon gabe gero maiatzan baten hasiera danai emateko eta festanen arrazoia bizkat horri indar bizkat ematea edo arrazoitzea da mendiari deskantxu emate hori. Aipatu duzun bezala gaur jotzen die maiatzak batean eta urtarri arte izaten da epea garrantzitsua kontrolatzea, kontrolau izatea. Bai, gaur igotzen die batzuk. Esan gaur egun jarri behar izaten da eta maiatzan bat eta jarri da baino, berez maiatz guztin zehar hasieratik bukaera arte ganadu gehiengo handi bajuteako juten da. Eta gero urtarrile bukaera arte naizta epea izan, ardi eta behiek bintzat urriaren hasieratik erdi paretik bukaera bitarte hortan etortzen dira behiak behera gehien bat. Behorra gelditzen dira, baldin segun ze goldidan baitan horren arabera, baina naizta ofizialki data horiek izan girok agintzen do mendin ze garaitan, ze demoratan barden. Eta garrantzitsu da oso garrantzitsu da. Eta larren irekiera honekin batea, festare egiten da Larraitzen, izugarrizko ambientea eta festa giroa, ez da? Bai, egualdin baitan gora bera handi edo hemengo festa izatearena, baino honeak karri eta erakartzeko eta egoardi hau zerbait etortzen dana eskaini beharra normala da bezala eta jende iruditzen zaio, ganadu gutxi ikusten dela egun hauetan hemen da, hasierak urteetan jende hemen ganadukin pasantzen zen, normalidade guztikin, baina halako boom bat izan da hemen jendearekin, setxun arazoa zen hemengo jende arten, mendia ganadu emateko traba jartzen zen da, euro gaur ez baino berez bihar joko diela hemen ez, eta hoi, ganadu gutxi xamar ikusten do, baina beste egiten ikusten dut, zer ikusi eta zer entzuna eta zer dastatua badaula gaur Larraitzen.